En principio era la orden de alejamiento, me dieron el Borcha, a día de hoy sigo teniendo el Borcha. Pasamos por el GPS, a día de hoy sigo teniendo el GPS y además el escolta. Con lo cual, que lo siguiente, ¿qué es? Zer da hurrengoa? Bai, berak azaldu dauen bezala, ez da berak plazaratutako kesa bakarra, ez da, beste batzuk ere horrela jakinarazi digut, ez da. Egia da, bizkar zain hori eukiteak, emakumeak oso ondo baloratzen dutela, neurri baten, euren bizitza aurrera eramateko aukera izan dalako, baina berak aipatzen dauen bezala, askok esaten dute, bai hau ondo dago, ni babestua sentitzenaz, baina zer gertatzen da erasotzailearekin, ez? Eta egia da, lehen aipatu dauen bezala, 15-20 urte gabizela, arazo honi erantzuna emoteko bide horretan, eta hasiera baten bai jarri zala edo jarri dala fokoa emakumeengan, ez? Zelan babestu dezakegu emakumea, baina egia da horrelako ahotsak heltzen ari direla, eta uste dut baztertu behar direzela bide berri batzuk, ez? Eta behintzat, ez dakit erantzuna eman emakumeak, biktima diren emakumeak planteatzen dituzten eskaera berri hauei, ez?